Honetan, begiratuko dugu nola lan egin behar dugun buretekaz. Zer dira buretak, erderaz binetak deitzen direna, baina ez dira komikiak, ez dira horrelako iruditxoak, baizik eta horrelako zerrandak edo egin nahi dugunean Wordean eta puntuak edo horrelako gauzak agertzen direnean edo baita zenbakiak. Hori dira buretak, eta orain ikusiko dugu nola egiten diren. Hasiko gara buretekin. Hemen deko dokumentu bat, errezito bat jarri dugu, eta orduan beno, bat daukagu testu normal bat, eta gero daukagu zerrenda. Buretak, egiteko hemen deko buretak eta zenbakiak. Hale? Beraz, hemen daukagu guzti hauek buretan jarri nahi ditugu. Aukeratuko ditugu, nahi datxita dugu denez, eta hemen eskumako botoian daukagu binetak edo buretak. Edo baita hemen goian be. Aukeratzeko zein nahi duguna. Aukeratzen dugu irudi bat, beste batzuk be jarri ditzakegu, ez bakarrikoiek, eta ia ikusten duzu, ja, bureta moduan iberiko direra. Guztia daukagu, eta egin dezakegu be, beste bat, edo sartu bat berago eta barrurago. Nivel moduan egin dezakegu, cambiar nivel de vista. Eta definindua bineta, nahi badugu, esan nola izan berike beste irudi bat hartu, adibidez hartuko dugu hegazkin bat, biratuko dugu hegazkin bat, adibidez. Hegazkina, ez dut ikus aurkitzen, hemen hegazkina, adibidez, aceptar. Esaten diogu, zein liter mota nahi dugun, irudi horrentzako, hegazkin horrentzako, kole bat nahi badugu edo ez, aurreako gauza kreatu ditzakegu, eta alineazioa berdin, normalean eskerrakoa da, eskerrakoa bakatu. Borain adibidez, bat biru, piper berdea, piper gorria, nahi dugu hori jartzea piper moduan, edo nik amaieran nahi badu zerbait gehitzea, eta hori ematen dio, eta ja jartzen dit bureta berak, ez dut esan behar. Humoren eta maitasuna behar dugu, piztoa gozo ateratzeko. Bale, jarraituko dugu. Beraz, kendu dezakegu eta jartzen da. Ikusten zu, kertzen eta jarritzen da. Ados. Kopiatuko dugu formatua eta jarriko diogu formatu berdina eukitzeko, kopiatu formatu parrafo bat da azken batean, beraz, kopiatu dezakegu bureta batean formatua eta beste batean kopiatu. Orain, jarriko dugu hementxe piperrak. Eta horrean, bat bi piper berdea eta piper gorria jarriko dugu beste nivel batean, barrurago sartuko dugu. Horrean, sartuko dugu hemen sangrian eta ja ardatu digu bureta mota. Nahi badugu ardatu dezakegu beste mota eta bota. Ikusten dugu, eta hemen be, esaten diogura, nahi dugula beste pizka eta horrelago esatean, bigarren nivel batean egotea. Eta ardatu diogu iruditxoa. Primeran, hori dira bureta motak. Horren jungara pausuak. Pausu izango diran zenbakiak. Iruditxoa izan beharrean, zenbakiak. Eta berdin da. Horren mendeko zenbatik mota desberdina, zen aukeratuko dugun, aukeratuko dugu hau. Eta ikusten dugu jartzen digura. Edo guztiak, beraz, zion, hori, beste bat. Ikusten duzu, jartzen duela bat bi, hartzen ditu guztiak, hartzen ditu guztiak, eta ematen diot, bat bi, hiru, lau, bost, eta jarri dit, buretan moduan, berdina. Baina batzutan, badeko, esateko zein zenbakitik hasi nahi dugun, behar badan nahi dugu beste zenbaki batiki, kontinuar numerazioan horreko zenbakiak jarritzeko, edo, kasunetan esango dugu lehenengoa dela. Kustenzu guztia eskumako boteek, guztia egin dezakegu, Hain jarriko nahi dugu jarri hauek biak txikitu barruan. Txikitua dela, enpozoa txikitua dela, eta ze txikitu behar dugu sartu piperra, jarri lau segundu, eta horrelako esaten dugu listadu hori. Hemen, txikitu guztia jarriko dugu, eta esaten dugu ez nahi dugu listatuar, eta horrelako ikusi duzu, nola nibela zeuden, eta hain hartuko dugu hau pozo horiek adibidez, eta esango dugu ez, hau dira, barkatu, hau dira hementxe bigarren tardekoa, eta biru, eta esaten diotez, hau nahi ditu nik, bigarren motatako izatea, hemengoa, cambiar nivel de lista, bigarren zarrea izatea, eta ikusten duzu nola jartzen duen, bi bat, bi hiru, automatikoki.
eta beste bat B, eta ara, bigarren bat ikusten duzu zenbat nibela sartu ditzakegun. Eta primeran. Eta nahi badugu ondo. Bai, eta hemen dekogu beste mota asko. Bale, nahi duzu naina eta gaina definitu ditzakegu. Definit beste zerrenda morduan, nola izan daike nivel bakoitzan nola jarri dezakegu zenbakia, zein distantziara, zenbakia jarri behar duen edo ez, aurreko bere gurasoen zenbakia edo ez, guztiak. Venga.